Egunon, infografia honekin erronkaren berri eman nahi dizuet. Lehenengo ikon honetan sakatuz, audio bat topatuko duzue, erronkari buruz azalpenak emanez. Hurrengo 5 ikono hauetan sakatuz, aztertu beharko dituzuen kontratuen ereduak topatuko dituzue. Azpikalean, lanaren sekuentzia izango duzue. Lehenengo puntuan, kontratuak irakurtzen dituzutenean, arreta jarri beharreko alderdiak ikusiko dituzue. Sinatzaileak, kontratuen helburuak, eta zeintzuk diren kontratuaren baldintza nagusiak. Bigarren pausoan, lortutako informazioarekin infografia bat osatu beharko duzue. Hemen sakatuta, lagungarria izango zaizuen bideo baterako lotura topatuko duzue. Hirugarren pausoan, sortutako infografia gelan aurkeztuko duzue. Laugarren pausoan, landutako gaiaren inguruan galderak izango dituzue. Hau da guztia. Ondo izan.